Esker Nazionalaren proposamena turismoari buruz. Bueno, horixe da testua, horien webgunean topatu aldo zuen, nahi baduzue, eta edukina, bueno, hauxe da. Esker Nazionalaren proposamena turismoari buruz. Turismoaren egungo egoeraren diagnostikoa. Esker Nazionalak, mugimendu abertzale eta justizia sozialaren aldekoak, salatzen du turismo masiboak gure lurrari, kulturari eta herritarrei eragiten dien kaltea. Euskal Herria ezin da turismo helmuga bihurtu, bertako jendearen beharrak eta lehentasunak alde batera utzita. Gure herriak bere nortasuna eta lehentasunak zaindu behar ditu. Turismoak bigarren mailara sokoratu ez ditzan. Izan ere, turismo masiboak arazo sakonak sortzen ditu gure komunitateetan. Alegia, ekonomian, etxe bizitzan, enpleguan eta bizikidetzan. Turismoaren kontrolik ezak, ondorio larriak dakarzkien gure komunitateei etxe bizitzaren espekulazioak kasu. Turismo pisuak ugaritzeak etxe bizitzen prezioak nabarmenigo ditu. Bertako herritarrei etxe bizitza duin bat eskuratzeko aukera zaildu ditu eta bizilagun asko erdigunetik kanpora bultzatu ditu. Fenomeno horrek gazteen egoera okertu du, emantzipazioa oztopatu du eta hiriak bizitzarik gabe utzi ditu. Horrek gentrifikazioa areagotzen du gure komunitatean, nortasuna eta sustraiak galtzeko arriskua dakar. Gainera, zerbitzu publikoen gainkargak herritarren bizi kalitatea nabarmen kaltetzen du. Garraio publikoa gainezka dago askotan, eta horrek bizilagunen mugikortasuna oztopatzen du. Era berean, hiri eta osasun azpiegiturik bisitari etengabeari aurre egiteko gaitasunik ez dute. Tabernetako terrazak beteta eta espazio publikoak modu desordenatuan okupatuta daudenean bizilagunak baztertuta geratzen dira. Ondorioz, gure kaleak turistagune bilakatzen dire, eta bisitariaren interesek herritarrenen gainetik jartzen dituzte. Ekonomiaren alorrean turismo masiboak aldi baterako eta prekarioa enplegua sortzen du. Egonkortasuna eta lan eskubideak bermatu gabe. Sortzen den etekina hotel kate handien eta frankizien esku gelditzen da, eta tokiko merkataritza eta enpresa txikiak baztertuta geratzen dira. Horren ondorioz, hiriak gero eta homogeneoagoak dira eta hiriguneek nortasuna galtzen dute. Tradiziotik urrun dauden azaleko eskaintza komerzialek ordezkatzen dute tokiko kultura. Kultura mailako eragina ere larria da. Euskal Herria hizkuntzak, historiak eta berezko tradizioek definitzen dute. Hain zuzen ere, horiek dira gure herri izaeraren oinarria. Turismo masiboak, kultura azalekoa eta sustrairik gabekoa sustatzen du. Ondorioz, turismoak gure jaiak, azokak eta gastronomia ikusgarri utz bilakatzen ditu, kontsumo azkarrari garrantzia emanez. Gure kultura babesteak eta biziberritzeak ezinbesteko eskubide kolektiboa izan behar du, ez produktu merkantilizatu bat. Turista kopuru handiena duten guneetan bisitarien igoerak, jarduera ilegalak eta kriminalitatea erakartzen ditu. Horrek segurtasun falta areagotzen du. Horrek eragin negatiboa du bizikidetzan eta gizarte tentsioak eta zatiketa handitzen ditu. Gainera, turismoari lotutako interes pribatuak askotan bizilagunen eskubide eta beharren gainetik jartzen dira. Gure ustez, gizartearen hipokresiari buruzko hausnarketa egitea beharrezkoa da. Alde batetik, turismo masiboaren ondorioak salatzen dira gure hirietan. Bestetik, bidaiak modu konpultsiboan konsumitzera bultzatzen da. Opor duinak izateko eskubidea bermatu behar da, baina lurraldeak suntsitzen laguntzen duten hegaldi eta esaldi etengabeei bide eman gabe. Horregatik, esna, Esker Nazionalean bizi poza sustatzearen alde gaude. Hau da, asteburu edo zubietan ihes egiteko beharrik sortzen ez duen eta bertan bizitzeak merezi duen komunitateak eraikitzen saiatuko gara. Turismoaren desazkundiari buruzko proposamena. Esker Nazionalak turismoaren desazkundiaren aldeko eredua sustatzen du, helburua izanik bertako biztanleen ongizatea eta iraunkortasuna lehenestea. Turismoarekiko mendekotasuna berrikustea ezinbestekoa da. Beste eredu bat bultzatu behar da, zeinak gure komunitateen identitatea eta bizimodua errespetatuko baititu eta ekonomia anitzagoa sustatuko baitu. Euskal Herriko turismoarekiko egungo mendekotasuna ekonomikoa dela eta,
Neurri horiek modu mailakatuan ezarri behar dira. Aldi berean, langilei alternatiba sozioekonomiko eta laboral eraginkorrak eskaini behar zaizkie. Neurri zehatzak. 1. Turismoa arautzea eta kontrolatzea. Etxe turistikoen debekua modu progresiboan ezartzea, sedea izanik etxe bizitza arrunt bihurtzea. Etxe turistikoen jabeentzako zerga altuak ezartzea praktika hori desmotibatzeko. Bizikidetza arazoak sortzen dituzten lizentziak berrikusi eta baliogabetu. Turismo alokairu ilegalari zigor eredugarriak ezartzea. Etxe turistikoen erosketa publikoa sustatzea, etxe bizitza publikoaren parkera gehitzeko. 2. Turismo masiboa mugatzea. Udalerri bakoitzean urtero onartuko den turista kopuruaren gehienezko muga zehaztea. Hotel eta apartamentu turistiko berriak irekitzeko berehalako luzimendua ezartzea. Turismo tasa altuak jartzea, etxe bizitza publikoa eta kultura babesteko programak finantzatzeko. 3. Alternatiba ekonomikoen sustapena. Turismoaren ordezko sektoretan prestakuntza programak eta enplegu aukerak sortzea, eta tokiko industriak merkataritza txikia eta ekonomia kooperatiboa indartzea, bertako garapena lehenesteko asmoarekin. 4. Herritarren parte hartzea. Turismoaren plangintzan eta kudeaketan gizarteak modu aktiboan parte hartzea, galdeketa publikoak eta erabaki parte hartzaileak sustatzea eta herritarren iritzia eta beharrak erdigunean jarri. Euskal Herria ezin da gutxi batzuen gozamenerako parke tematiko bilakatu. Gure lurraldeak duintasunez sustraietara lotutako bizileku askea izan behar du. Eskerrik asko entzuteagatik.